Ariketa honetan, ikusiko dugu zelan faktorizatzen diren polinomioak. Horretarako hemen eskinean idatzi dutzu edaz faktorizatzeko jarraitzen duguzan pausuak. Lehenengo, biderkagai komuna alba da, ateratzen dugu. Gero, bigarrenez labur bidezko formulen bidez deskonposatuko dugu. Hirugarrena, bigarren mailako formula erabiltzea, eta azkenik Ruffini. Kasu honetan badaukagu bigarren mailako polinomio bat. Orduan, printzipioz, aztertzen badugu biderkagai komuna ezin dugu atera, aztertzen badugu labur bidezko formula, ez dugu aurkitzen bere garapenik, eta orduan, bigarren mailako formula erabili daikegu, eta baita Ruffini, biek erabili dugu. Kasu honetan erabiliko dugu bigarren mailako formula, ze zuzen formula aplikatzerakoan, zuzen ateratzen dugu erroen balioak. Ez gara ibili behar hasta muska ikusten Ruffinirekin probatzen zeintzuk diren erroak. Bigarren mailako formulaekin zuzen ateratzen da. Orduan, formula idazten dugu, plus minus, erro, b karratu, minus lau ac, zati bi, a. Kasu honetan a da bat, b da bost, eta c da 6. Horra eskatzen dugu beraz, minus bost, plus minus, erro, bost karratu, hogeita bost, minus lau bider bat, bider 6. Hogeita lau. Beraz, daukagu minus bost, plus minus, hogeita bostken hogeita lau bat, erro bat, zati bi. Beraz, bi balio daukaguz, ekizazpi bat da minus bost, bi bat, minus lau, zati bi, minus bi, eta ekizazpi bi, izango litzateke, minus iru. Beraz, honek dira polinomioaren erroak. Erroak dira. Erroak zer dira? Polinomioaren zenbakizko balioa 0 egiten da bezan balioak. Bestera batera, ekuazio bat izango balitz, izango ziren ekuazioaren emaitzak. Eta zenbakizko balioa 0 egiten da bezan balioak, 0 egiten da bezan balioak erroak dire, eta beraz, ondarraren teoremaren bidez, badakigu zenbakizko balioa 0 izatea, esan nahi dauala, ondarra 0 dala. Ondarra 0 izatea esan nahi dau, zatiketa zehatza dala. Beraz, deskonposatu aldugu gure polinomioa, x karratu gehi bost x gehi 6, x gehi bi bider x gehi iru binomioetan. Zergaitik? Zatitzen badugu gure polinomioa x gehi birekin, zatiketa zehatza da, ondarra 0 dalako. Eta berdin, x gehi irurekin zatitzen badugu. Bigarren adibide honetan, bigarren mailako polinomio berriro daukagu, ezin dugu atera biderkagai komuna, labur bidezko formularen garapenik ez dugu aurkitzen, beraz bi aukera daukagu, edo bigarren mailako formula erabiltzea, edo Ruffini erabiltzea. Aurreko adibidean, bigarren mailako formula erabili dugu, orain erabiliko dugu Ruffini. Apurbet, bi eratara ikusteko. Orduan, Ruffini aplikatzeko aztertzen dugu gai askea. Gai askea da minus 12, eta orduan bere zatitzaileak izango dira plus minus bat, plus minus bi, plus minus iru, plus minus lau, plus minus 6, plus minus 12, baten bat astudiatan, badiru dieset, ezta? Horrek dira zatitzaileak. Zer esan nahi dugu? Denekin frogatu behar dugu, ia erroak diren? Ez. Lehenengoa aurkitu eskero, faktorizazio prozesua hasten dugu, eta ja erreza da deskonposatzea. Orduen, aterako dugu Ruffiniren koefizienteak, bat, eta minus 12. Kasu honetan polinomio ordenatuta daukagu, eta gai guztiak dekoguz, eta azten gara, batekin. Orduan, frogatzen dugu bat, bi, minus 10. Erroa desberdin 0 da, beraz, bat ez da erroa. Horrela joaten gara probatzen, minus batekin baita, zindu egiten dugu, minus bat, minus bat, 0, 0, minus 12. Ez danez 0, ez ebes. Horrela joaten gara frogatzen, bi, minus bi, iru, eta azkenik,
minus irurekin bai, irurekin, ba, lortzen dugu ondarra 0 izate, hori aldez aurretik begiratu dudalako. Vale? Eta orduan, bueno, ba, irurekin frogatzen dugu, bat, iru bider bat, iru, lau, 12 eta 0. Bueno, vale, orduan, zer esan nahi da, zer ikusten dugu hemen? Bueno, ba, x berdin iru, erroa da. Erroa da zergaitik? Ba, bere zenbakizko balioa, bueno, ordezkatzen badugu, iru polinomioaren zenbakizko balioa kalkulatzen badugu, ba, 0 moten duzku. Hau da, zatiketa zehatza da, ondarra 0 da, bai, gauza bera da, dana. Vale? Orduen, ba, egiten badugu, x karratu gehi x ken 12 zati x ken iru, ez iru baizetik, eta ken iru, ba, ondarra 0 da. Eta zein da zatidura? Ba, zatidura irakurtzen dugu Ruffineren taulatik. Eta orduan daukagu x gehi lau, hori da. Bai, orduan, x gehi lau. Bale, orduan, deskomposatzen badugu polinomio hau, esan aldugu x karratu gehi x ken 12, berdin x ken iru bider x gehi lau. Eta erroak, ba, izango ziren, alde batetik x berdin iru, eta bestetik x berdin minus lau. Zergatik minus lau? Bueno, ba, erroak direlako polinomioa 0 egiten da bezan balioa. Eta hau, 0 da noiz? Pues, lehenengo kakoa 0 denean, edo bigarren kakoa 0 denean. Beraz, x iru denean, edo x minus lau denean. Bueno, lehenengo adibidean, deskomposatu dugu formulagaz eta bigarrenean Ruffinigaz, eta ondorio bezala, esan daikegu, ba, bigarren mailako polinomio bat daukagunean, errezago edo zuzenagoa dela formula erabiltzea. Bai? Ze Ruffini, bueno, adibidez kasu bi hauetan, zenbaki edo gai askea, 24 eta minus 24 danez, ba, imagina ezazu Ruffinirekin hasten garela probatzen. Plus bat, minus bat, plus bi, minus bi, bai? hainbeste froga egin aldoguz, hainbeste zatitzaile dekoz. Ostera, bigarren mailako formularekin, ba, zuzen ateratzen dira bi balioak, edo ez. Vale? Edo argi eta garbi ikusten da, errokizuna zenbaki negatibo bat dala, bai? Guk hasten gara minus b, plus minus tal, eta errokizuna zenbaki negatibo bat denean, pues ja esaten dugu ez dela erro erreala, eta ora maitzen da, prozesu guztia. Vale? Ostera, Ruffinirekin, ba, kosta iten jako gehiago. Vale, orduan hauek, ja, bigarren mailako formulagaz ebatziko duguz. Vale, orduan lehenengoa, bueno, izango litzateke, minus 11 plus minus 11 karratu edo 1/1, minus lau bider bat bider 24, zati bi bider bat. Vale, orduan izango litzateke, minus 11 plus minus 1/1, ken 96, honen erroa, zati bi, beraz, minus 11 plus minus 25, erro 25 da 5, zati bi, beraz, daukagu, x azpi bat dala, minus 11 minus 5, minus 16, zati bi, minus 8, eta x azpi bi dala, minus 11 gehi 5, minus 6, zati bi, minus 0. Bale, orduan, esaten dugu, erroak direla, minus 8 eta minus 0, eta faktorizatzen badugu, polinomioa geratzen jaku, x gehi 8 bider x gehi 0. Bai? Eta x minus 8 denean, hauze binomioa 0 egiten da, eta x minus 0 denean, hauze binomioa 0 egiten da. Beraz, lortzen dugu, zenbakizko balioa 0 izatea. Ondarra 0 izatea, eta zatiketa zehatz izatea, eta bar. Vale? Venga, urrengoa. Venga, x izango da. Minus bi plus minus erro bi karratu lau, minus lau bider bat bider minus 24. Zati bi. Eta hori da. Minus bi plus minus erro lau gehi 96, zati bi,
Beraz, minus bi plus minus amar zati bi. Beraz, zer lortzen dugu, x azpi bat dala minus 6 eta x azpi bi dala bost. Beraz, polinomio faktorizatuta, geratuko litzateke x gehi 6 bider x ken bost. Barkatu, ken bostez. Minus bi gehi amar da sortzi zati bi da lau. Zabatzen dugu, lau, eta hemen geratzen jaku beraz, x ken lau. Hau izango litzateke faktorizatuta, eta hauek erroak. Parte honetan, hirugarren mailako polinomioa daukagu. Aztertzen dugu ia biderkagai komun ateral dugun, ezin da, labur bidezko formulak ez da, bigarren mailako formula ezin dugu erabili, beraz, Ruffini erabili behar dugu. Ruffini aplikatzeko aztertzen dugu gai askea, 12, eta bere zatitzaile posibleak, plus minus bat, plus minus bi, plus minus iru, plus minus lau, plus minus 6, hasiko gara txikienetik. Orduan, hartzen dugu Ruffinin aplikatzeko hartzen dugu koefizienteak, orduan daukagu hirugarren mailako koefizientea bat, bigarren mailakoa kontuz 0, minus 13, eta 12. Hartzen dugu bat, ia erroa den, eta frogatuko dugu ondarra 0 ematen dagoen. Orduan bat bider bat, 0 gehi bat, bat bider bat, minus 13 gehi bat, minus 12. Bat bider minus 12, minus 12. Eta ondarra 0 da. Zer esan nahi dago honek? Erroa, x berdin bat, erroa dala. Eta, esan aldugu, x beriru ken 13x gehi 12, dala, x ken bat, bider, eta hemen deko guzan koefizientea, dira, zatiduraren koefizienteak. Hirugarren mailako polinomio bat daukagu, zatitzen dugula lehenengo bainako binomio batekin, eta zatidura izango da bigarren mailakoa, x beriru zati x bigarren mailakoa. Beraz, koefizienteak izango dira x karratu, x minus ken 12. Beraz, x karratu gehi x ken 12. Baina oraindik ez dugu lortu faktorizatzea, guztiz faktorizatzea. Orduan, orain jarraitu behar dugu bigarren mailako polinomio hau faktorizatzen. Bi eratarekin aldugu, bata edo bigarren mailako ekuazio erabilita edo Ruffinirekin. Kasu honetan frogatuko dugu Ruffinigaz. Orduan, luzatu egiten dugu Ruffiniren taula hau, eta orain, lan egingo dugu bigarren mailako polinomioarekin. Orduan, ahaztu hau 0 hau daukagula, eta geratzen gara 3 koefizienteekin, faktorizatu nahi duguna da bigarren mailako polinomio hau. Eta orduan, jarraitzen dugu galdetzen, ia bat erroa den edo ez, izan ala erro bikoitza, bai. Orduan, frogatzen dugu batekin. Eta dinogu, bat. Bat bider bat, bi, bat bider bi, eta ondarra minus 10. Beraz, ez da erroa, eta ezagatu egiten dugu, eta frogatu egiten dugu beste erro posible batekin. Eta kasu honetan, minus bat. Beraz, bat, minus bat, 0, 0, minus 12. Ez da. Frogatzen dugu berriro. Eta rengoan, frogatuko dugu bikin. Bat, bi, iru, 6, minus 6. Ez da. Berriro. Orain, minus birekin. Ea sorte dagoan. Bat, minus bi, minus bat, bi, minus 10. Ez da. Venga, orduan, urrengoa, iru. Orduan, bat, iru, lau, 12, 0. Orduan, esaten dugu, x berdin iru, erroa dala.
Iru erroa da. Beraz, zelan geratzen jaku deskonposatuta polinomioa? Geratzen jaku. X-ken bat erroa dalako. Bider X-ken iru erroa dalako. Eta X gehi lau, izango litzateke zatidura bebai. Beraz, deskonposatuta, X beriru, ken amairu X gehi amabi, lehenengo zatitu dugu X-ken batekin, eta lortu dugu X karratu gehi X-ken amabi, eta gero, polinomio hau zatitu dugu X-ken irurekin, eta zatidura izan da X gehi lau. Eta hori guztia, adierazten dugu polinomioaren faktorizazioarekin. Hori da faktorizazioa. Erroak. X berdin, X berdin bat. Ordezkatzen badugu bat binomio honetan, 0 egiten da. Erroa izango da iru, ze binomio honetan ordezkatuz, 0 egingo da. Eta X berdin minus lau. Beraz, bat, X azpi bi da iru, eta X azpi iru da minus lau. Asko jota polinomio honek euki aldauz, iru erro, eta kasu honetan lortu dugu zirurak. Baina, ariketa hau bestera batera egin alzan. Lehenengo erroa aurkitu ezkero, ja lortuko genuke ja lehenengo faktorizazioa, lehenengo pausua, eta bigarren mailako polinomioa, X karratu gehi X ken amabi, bebai deskonposatu aldugu bigarren mailako formularekin. Eta ja hor zuzen lortuko genduzan beste bi erroak, kasu honetan iru eta minus lau izango ziren. Bi eratara egin alda.